Kaixo denoi, heldu diaz azkenian Elgetako jaixak. Datozen 4 egunetan gozatzeko ekintza asko edukiko ditugu. Beraz, aprobetxatu, jolastu, dantza egin, barrez edertu eta ondo pasatzeko. Goazen sortera denon artean jai giro paregabia. Gora Elgetako jaixak! Asko dira, zerura begira, eta orain hemenago geroz eta laiago nire mundu politxiki hontan. Izar bati begiratu zuzarela desiatuz nirekin zaudela sentituz. Nabila mesetan, nire ondoan zaudela, eta ez nazia. Ez die Sanferminak, Elgetako feriza nagusiko jaixak die, hasta dira aurret erretiratuen eguna. Inorez zaila jo jakintxu, erori gero altxatu. Nahi baduzu lortuko duzu, ez amorerik eman. Inorez da jaio aditu, erori gero altxatu. Nahi baduzu lortuko duzu, Beti aurrera egizu. Txapeldunak, txapeldunak, onenak gara gu. Txapeldunak, txapeldunak, ongi pasa dugu. Txapeldunak, txapeldunak, onenak gara gu. Beste urte batez ezin izan da faltau aurparkiak ferixa nagusiko bigarren egun honetan, eta hemen dauko guraso bat, ez da begira zelan aurre jolasten da bien. Bai, hemen ontxe torriga eta aprobetxatzea. Zer moduz ez jaixak? Oso ondo, oso ondo. Atzoko egunak luzerak emun zaban. Bai, baina txarrena egualdi oso txarrein zebala. Bai, bueno, gaur hemen frontoian, puzgarri pila bat ditugu parian, eta ez da aspertzeko eskusarik ez da. Ez da. Ondo pasau, eskerrik asko. Eta hemen ditut beste alde honetan, aur batzuk ez da, telebistarako galdera irantzuteko beti preste moduz ez jaixak? Ondo ez jaixak, fango gara poliki puzgarretara hurbiltzen, izenbe zuek hemen zabitze, gora eta bera puzgarretan, ez da? Bai, Eta zer, etzarien ekatzen? ez. Zuek etzarien ekatzen? Eta ze plan dauko zuek gaurko ba? Hemen salto eta salto ibiliko zarien? Bai, eta gero kalian baskaltzera. Zer dauko zuek, Baskaria, ez da? Bai. Oiazko eta makarroiak. Oiazkoa eta makarroiak, eta gero atzaldean zein gozu hori janta gero. Bai, igual berriro hemen etorri. Barraketara. Ondo. Zer, erakutziko zieu telebistan mestaldian dauzenei zelan itxen doen salto? Bai, fango gara ara, venga ba, ni bai sartuko naz. Venga, arrura! Eta hobetuko duzu. Txapeldunak, txapeldunak, onenak gara gu. Txapeldunak, txapeldunak, ongi pasa dugu. Txapeldunak, txapeldunak, onenak gara gu. Txapeldunak, txapeldunak, irribarea dugu. Irribarea dugu. Elgetako plaza jendez lepo ikusi dugu beste urte batez herri kirolez gozatzeko. Gaurko protagonistak harria altxatzen, aizkoran, korrika eta txingekin ikusi ditugu besteak beste.
Plaza San Carmele Gizasolarekin, amaitu dozu gaurko proba, zelako harrera egon da Elgetan? Ba, polite, jentie animau da, animau dienak animatzen du bai egon di, hori eskertzen da, eta politio jundala esango neuke. Eta ze eduki daue ikusleek ikusteko aukera, zein eskaini otzazue? Ba, eskainotzugu lehenengo harri jasotzen, 3 harri diferente, nebiek harri baldarrakin indau, nik zilindroakin eta Imanolek goiketxe kubikoakin, eta gero ja guk egin dugune da nebarreba bisok, alkarren kontra pentatloi joku egin dugu, lehenengo harri jasotzen, aizkoran segido, txingak eta korrik amaitu dugu. Eta gero Imanolek amaieran harri poliakin aurre egin dugu. Janari usain goxo-goxua jarraika etorriga eta Elgetako antzokixan bukatu dugu. Ikusten dozuen bezala nere atzian maidanak bete-beteta are. Guazen ikustera ze menu dauken. Bueno, ikusten zaitxuet, esparragoak zerbitzen. Ez da inoro etatzeko da. Bueno, primeran zabiz ateratzen, Bai. Baskari hau zen moduzkoa goten. Ona, oso ona. Ni ISB janaban da oso ona. Ekarriko da, geixo. Geixo bekarriko txue, joe, orduan ze, primeran, Eta urakin formal. Hoxe da, ardoe behira gare hemen. Eskatu igual behar badakarriko txue. Artixo, ardura duna eta ekarrixo. Hemen dare, zuzendaritakoak, ikusten dut zuen platerra kutzik darela. Daura bakarrik erateko. Daura bakarrik zer, baina bentsat tripia bete biako zue, ez? Jana etortzen da nien bai. Hombre, esparragoekin hasi eta gero ze dago menua badakizue? Zaki, sorpresa. Sorpresa, bueno, gu galdetzera goia zaber hortik ziar, ze dagoen menua eta aber guretako lekua dagoen. Egongo da? Lekua bai. Bai, zuk uste... Zen bagaten dozuen ikusi, Bueno, ikuste zaitxut platera utzi, goxua zeuan? Bai, onda, bai. Zuen inguruko danak behai platera garbi. Hola baleike ez? Hombre, Ta gustora etortze zate bazkaltzera? bai, kuadrilan egoteko ondo. Elgetako plazan gare ikusten duzuen bezala plazia lepo dago, guazen ikustera gaurkoan elgetarrek ze dauken bazkaltzeko. Avui plou cap amunt, avui no es queixa de mala sort. Puc aguantar-ho tot, igual que el terra m'aguanta a mi, camino per... Bueno, ikusten du daukuzula platera ondio bete-beteta. Bai, Probau dozu? zer gutxi, baina itxura hona daka. Eta hau da dagoen bakarra bazkaltzeko? Bueno, maia beteta dakau, eta gero saieskia dago. Gero saieskisa orduan, Bai. bigarren platera lehenengoa eta postrerako? Ekarri dugu. Bebai, eta ze daukuzue postrerako? Dakagu mus de limon eta trenza. Bueno, hau ja da kategorixia, torri zate ondo preparauta. Bueno, kuadrilla, ze moduzkoa dago arroza? Una. Goxua, dana jango zue? Bai. Eta gero ze dauko zue bazkaltzeko? Saieskisa. Eta postrerako? El agua. El agua! Dana jaten bozue izango da, ez? Dana janbio zue? Bai.
Ondio zai eskixo ez dozu egan? Ez. Eta arroza dana? Bueno. Bueno, orduan gero postria, bueno. Edo ze dauko zuen postrerako? Ez dakit. Batzuk esan dozez de hortiziarre, laua... Igual, Igual. eta ze moduz doiaz jaixak? Ondo. Ondo, zein dozu? Gauz asko. Portes la foscor, portes camps de llum i ho portes tu. Portes la foscor, portes camps de llum. Escudrinyar. Lepeio, emez, abizai eskixakin jota fuego, ez dauko zu beroi? Ez, berondik ez da gaur, eguraldiak ez da asko laguntzen da, bueno, eguraldi hona gaur. Bueno, eta hau zema pertsonen dako da. Ba, 280 pertsonako jangoa da bendik. Bueno, gutxi ez da, eta hau dana, material dana, zuk ekarri dozu. Bai, gure etxe horri zen produktua gainera eta etxekoa. Atletizaleak eta realzaleak norgehiagoka egiten ari dira Ferixa Nagusiko jaietan. Urtero egiten dute bi taldeen aldeko zaletuek beraien arteko pikea eta ikus dezagun aurtengoan. Atletik edo realzaleak gailenduko diren. Txuri urdin maitea. Txuri urdin aurrera, beti maite, maitea. Donostiarra, aurrera Reala, aurrera Gipuzkoa, aurrera txuri urdinak. Realeko zaleak, atletik zaleak hementxe zarete Ferixa Nagusiko jaietan norgehiagokan. Beti egiten duzu zuen arteko pikea, ez da? Peinek antolatzen dute, nola doa? Ba, intxortako lehoiak peinak antolatzen dau, eta guk jolastu itzen dau. Zuek jolastu, baina nor bere taldearen alde jolasten duzu, ez da? Apunta huitzen eta nahi dabenak, nahi daben ekipuan apuntatzen da. Itzi Arseu atletikeko kamiseta jantzita orantxe jolastu egingo duzu gainera, ez da? Bai, bueno, zaitu naiz behintzat. A ber. Intxortako peinak antolatuta beste urte batez Ferixa Nagusiko jaietan, realzaleen eta atletizaleen. Pikea egin duzu hemen partiduetan, baina sanoa. Sanoa, beti sanoa, eta ambientia emoteko eta hori, eta erralak itzen dabe beste peina bat, edo zerbait. Kompetentzia eukiteko. Zu gaurkoan portero lanetan eta errealzaleen taldean, ez da? Bai, hombre, beti rala. Beti reala. Atletik irabaziko duzu gaurkoan hemen elgetan? Atletik irabaziko duzu hemen gaurkoan elgetan? Egaltzen goia ez da... difícil. Helbururekin antolatzen dituzue, partidu edo nor gehiago kau? Ambientia emoteko, elgeta azkenian da Gipuzkoa, gu gara atletizaleak, da frontera, Gipuzkoa Bizkaia, eta, bueno, hori, pikez zanua, zuk esan dozuna. Zu gainera portero lanetan? Bai. Fina zara portero ona? Bai. Baina hori nik ez dut esan bihar. Hori nik esango dizut, nik ikusi zaituz eta ona zarela portero moduan. Bai. Posten nahi. Elgetako jaixe izena emuten dotzien Ferixa Nagusixan gauz, ganaua ikusten dozue, artizauak, barazkixak, denetik, danon gustorako bezalako produktuak.
Hementxe gauz Soniakin, ze ekarri duzu plaza honetara? Kaixo egunon, ekarri dugu ardi gazta ekologikoa eta gero ogisa bai ekologikoa. Zer da, lehenko urtia Elgetako plazan? Ez, ni aspaldi hasi nintzen beste gauza batzukin, baina honekin ja bigarren edo hirugarren urte. Eta badabel jendia gerturatzen, probatzen ikusi dugu jendia. Bai, gustatzen zaio da estatzea, baina salmenta oso ondo doa. Bai. Hementxegaz beste artista batekin, lehenengo aldia da Elgetako plazan? Bai, lehenengoko aldia, bai. Muzko harrera Elgetako plaza honetan. Ondo, oso ondo, jendetxu pilo badabil. Hor gehuazen keskatuta berria eguraldixa, eurixa ez da hori, da, ambiente derrara, giro ederra, bai. Urten da eguzkixa eta eguzkixakin batera esan duzue jendia bekalera urten dela, ibili da hementxe jendia paseuan eta zure postuan geratu die? Bai, momentuz bentsat, bai. Eta, ze karri dozu, postu honetara? Bai, bakarri ditut, pitxiak etxen ditut, hori. Itsasoko ondartzan eta biltzen ditudan beiratxuekin, gero pitxiak etxen ditut. Lepokuak, eraztunak eta belarritxakoak. Eraztunak ikusi ditugu, hemen hainbat gauza dituzula salgai, eta ze moduz doia goiza, salmentei dago gizionez, badabil gerturatzen jendia, poliki. Bai, jente asko dabil. Bai, posik, bai. Posik egoteko bezala, oso ondo, eskerrik asko. Bale, mil esker. Beste urte batez, Elgetako ferixa nagusixan postua jarri dozu. Bai, urtero bezala. Urtero bezala eta urten ze eskaintzakin? Azkenengotan ibiltzen naiz, neguan joaten naiz, Kanarias aldera eta koskolak batzen ditut pila bat, eta gero da, asmatzia koskolorretxek zertan bihurtuz eskulanetan, eta hor daukat koskolo eskulana diferente. Hementxe gauz Agustinekin, Ganau Feixan antolatzetako batekin, ze moduz doia goiza? Ondo, doia. Girua oso ona, laguntzen dozku. Lehen lanbro pixkatazia, baina eta oso ona, ez bero, jentia etortzeko giro ona, eta ondo, momentuz ondo. Eta jendeak erantzun dago, animali pila bat ekarri dituzu, eta jendia badabil begira, argazkisak ateratzen. Bai, gauza diferentia da, eta normala, ez? Kandan irulo bat urtean egin bestein, eta, bai, ez dut uste jente asko da bilen ipez, baina gutxitzen doia tanera, eta, gustora. Poliki martxia hartzen, gauza asko da zinguruan, eta, badabil jendetsua. Bai, gaina zabal dago, plazan, bueltan, da nien da jendia, eta hau izaten da joan etorxea, baina bai, poliki badia, limatzen. Hementxe gazgana du Fedixan Iñakikin, nondik etorri zara Elgetaraino? Erranitikan. Erranitikan, hemen dauzen animalixak ikustera? Bai, ikuste bai, nire gazkateta. Eta fitxatzera etorri zara? Ez ikustea, ze ganau klasea don da, hola, ikustea, pixkat. Eta gustora, girona? Bai, girona, egualdiarra, eta baina ondo. Hementxe dauko beste protagonistetako bat, nondik etorri zari ezuek? Gabiriti. Gabiriti, eta zenbat animalek arri dituzue? Paretxo bat, hiri paretxo bat. Paretxo bat, zintzu die, ba? Hauetxek, eharrak, momentuz bai, politia die, gero ikusi behar zeziten den. Ze giro, gaur Elgetaldian? Oso politia. Jende gitxi dabil, eske jaialdi asko dau, buelta guztixen da turrak eta gu eta bestia, eta nizte, bizkat motelduta daudela, baina, ikusteko modu, feritoki politia. Eta animali pila bat etorri die? Bai, animalixa asko torri da. Eta ederrak, Bai, jendia gondinoa, afizinoa eusten dio. Ni uste dana galtzea duela, baina ez, ni uste ondio gaztik eta baukela, indarra. Oso ondo, berret eusten dutazuen zuegu bai. Oso ondo. Eskerrik asko. Bai, zuri.